Gabon miluzeok eta ongi etorri, Laudakarri. Ospakizuna, zakua banatu duguta iritsi eta hau besterik ez da geratzen. Bai, goraino etorria. Garrantzitsua titularra hori bai. Zakua banatu dugu! Gregoriok eta Santik eskuratu dute zakua! Alako batean! Iritsi baita esperotako eguna. Gregorio eta Santi. Gabon. Berdin. Ze bueno osasunera! €5.500! Orduan, ez gara hasi ospakizunetan, hasiko gara jaten, zuek kontatu bitartean, zezen ditzen da zakua irabazita gero. Basta, ni bizi naiz ordu ezkerti, laino baten bezala. Ez dakit nola esaten dan bastanen basaburua nola pardien, baina ni nau flotatzen. Gregorio, bestak beste historia eginda, gu behintzat miluzen bai, eta, bueno, Euskal Telebistan be, esango nuke, bueno, horrelako sari, ederrak, bigotin dako supremien, bai. Nata, kontu. Parkatu. Eta zeuek eskuratuta, Gregorio Santi, suposatzen dut, bueno, post handi ez da? Bai, ba, imaginatu. Bueno, nola ospatu duzue? Ba, ospat... Momentuz? Afarin batin, da gero jaudaran bidaiona, eta gero azarun beste bat, eta... Udan nora? Albaniara. Albaniara? Bai. Eta azaroan? Tailandia, Vietnam eta Malasia. Zera, totalitarioa, nolako monarkia dut. Ja, ikasi barrik ez dago, Santi, ja zakua irabazi dugu, ospatzea besterik ez da geratzen. Eta bidaia Gregorio kotxez egingo du igual. Bai. Euskal Herria zeharkatu. Bai, baina pixka bat gorden ere baitare bidai bat diteko. Egiptora edo... Erosiko duzu auto bat? Gregorio esan digu kotxez zar-zar bat daukala, eta bueno, aldatzeko momentua bebazan, ez da? Hau pasuek txala zamarra dauzuentzat! Eta ongietorri gurera baigarren saioan. Bomba gozona, gainera, Peru naia, behintzet bomba bat, janduzu ez da? Gabon. Nik erdia jande doi. Bai. Atazko oso. Zio zerbait. Bueno, naia, zakua banatuta. Ikusi zenuten egia esan hemen gero gelatxu baten eta egoten gara. Eta dana postu ginen ez da? Bai, izugarri, bai. Ederra, hemen egotie, zaku horretarako bidien, baina, bueno, banatzen duen be egia esan dano postu ginen. Bueno, Peru naia, ze intentziorekin gaur, esango dugu laugarren programa dagoeneko zuentzat. Deia finaltxu bat edo, Peru, egiten dugun? Zakua mila. Zakua mila? Oain gutxi ongo, baina... Kopurua da gutxienekoa, ez da? Kopurua da gutxienekoa, kontu da zakua irabaztea. Eta ondo pasatzi ere, bai. Oso ondo. Bueno, Gasteizen ikasten Perutan naia, Peruke ibez egiten du nahiak Euskal Filologia, ongietorri biok. Mila esker. Mikel eta Aritz, Gabon ongietorri. Gabon. Ondo, hementxe. Miluzen, bueltan zarete zuek ere. Bai. Bueno, azteko Mikel, zuen ondarra. Ni atxabaltakua. Atxabaltakua, Aritz. Printzitarra, baina Bermion bizi dena. Epa, kontu. Lankideak izanak, ez da? Gura izpak esan dit, ondo laguntzeko, eta ondo tratatzeko Aritz. Biari izu, ez da? Bai, esan doz. Neu lagun betatorri laskita... Kontuz, Aguantu hartu. Ados. Kafea pagatu nion atzota. Lankideak izan zineten aurrez, Bai, eta lankide zartatik lehenbiziko miluzerako bidaia, ez da? Da, 17 urte. Duela 17 urte. Iritsi dira orain berriz ere miluzera, baina badugazue alako madarikazio moduko bat, Aritz. Konta eguzue hori? Oindala 17 urte berdina pasazitzaigun, etorri eta aurreko bizaiotan botea, zakua eraman zuten. Ustuta dagoela iritsi dira bitan. Eta aurreko hartan gainera, lehenbiziko saioan, Mikel? Botea eraman genuen, bai. Irabazten duten zakua, geratzen zena. Bai, 1000 eta... ez dakiz, Ja, bueno, baina zuek ere zaku bat irabazi duzu, igual autorik erosteko eta ez digu eman. Soduko autoak inabil nion dukan. Gainera, ez da, bueno, egon dizuela. Gainontzean, Mikel, sarean eta bazara Euskal Wikilarien... Bai, Wikilaria naiz, bai. Denon artean egiten baita hori, baina batzuk egite duzuen lan bereziki, ez da? Bueno, bai, lanon artean egiten da, eta gero eskolan Txikipediak ari gara. Txikipedia da Wikipediaren aurrentzako bersio bat, eta horreket proiektutxo bat badukagu eskolan. Zeona, ederra. Aritzu berriz? Uezin, Mondragon Unibertsitatean hezkuntza irakaslea. Zora garri. Orain miluzen, zakuaren bila, Dagoena da. Dagoena. Apa, bikote, ongi etorri eta zorte hon. Zakuan gaur radi, 4 bomba ezingo zu hauek eta 1000 euro! Eta ez dakit bomba jaten eurak aritu ote diren. Andoinik, aita larramendik, ikasetxetik eta zuek, ongi etorri gure publiko gaur.
Torri edurno erundosku bombak. Base egingo gara, Gregori eta Santi, arrasto. Gure lehenengo taulan. Honela dino lehenengo arrastoak. Unibertsoaz guk baino gehiago daki. Carl Sagan. Bai. Pero naia? Astronauta. Hubble teleskopioa. Espiral itxura du eta izarrez beteta dago. Via Láctea. Esne bidea. Peru naia, bero. Galaxia. Bero. Mikel Aritz. Andromeda. Wikipediatik, oski. Ondo. Laroita, arpuntu. Mikel eta Aritz zuentzat. Oso fin. Peru naia, bigarren tabla dator lehenengo arrastoa. Zeuentzat eta airean uzten ditu gauzak beti. Zote da? Peru. Animo Peru. Zer? Urakana. Urakana. Aizete batek. Nazioarteko musika talde bati eman zion izena. Musika talde baten izena, Pero naia? Zurrunbiloa. Aerosmith. Aerosmith. Pink Floyd. Ja taldea esango dugu zuzenean, ez da? Biribila ez da. Forma, Arrasto ona, talde baten izena. Horrekoarekin lotuta. Coldplay. Coldplay. Metallica. Half Circle. Talde baten izenaren parte da, Ez da talde baten izena, Globoaren lehengusua da. Ira. Esfera. Bez? Zeppelin. From Led Zeppelin. Zeppelina! Hirurogeita hamar puntu gehiago, iritsi berrientzat. Zeppelina osando. Bueno, Mikel Aritz, puntu bana zeuentzat momentuz. Hirugarren tabla, lehenengo arrastoa. Zintzilik aurkituko duzu maiz. Belarritakoa. Zintzarria. Arropa. Ogitartekoan primeran sartzen da. Txorizoa. Txistorra. Urdeazpikoa. Osando! Laurogeita hamar puntu, Peru eta naia. Gregori eta Xanti, punturik bat ere ez. Ze pena, esan bai. Baina puntutxo batzuk, behin etorri da ez da, lortuko ditugu, ez da? Ja, bai, aberatsak bi, ez egin penarik. Imintzioak, Peru eta naia. Ondo legoke, gu ja imintziorik ez dugu egin, Egin zu egan jo da inaski. Vale. Zemora. Zer da? Vale. Apa, Gregorio. Frisbilla. Ez. No, numerana. Hori bai. Txakurra, katua, sugia. Karakola. Ez. Sugia, sugandilla. Ondo, sugandilla. Pelota. Pelota bota. Osondo. Nortzu dira? Pelota jasotzaileak. Ez. Apostolaria. Apostolaria eta pelotaria. Aposto egiten. Apostolaria eta aposto egiten duna. Izena? Ikuslia. Bai. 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 Artekaria, bai. Osondo. Faltatzen artekaria baitira. Ora, 1100, ibiltzen diren horiek. Apustuan eta, Gregori Xanti? Ni ez. Imaginatu, zakua zer da, aurrekoan labritera joan da. Hau, pastuek 60 danak asmatuta. Egin apustu, pilota zale, Peru eta naia, leku hartuta, Mikel eta Aritz, bestaldean. Ondo, bitaldeok. Segi horretan. Denbora. Txaron, Eta ekin. Izkutatu leku bat. Beldurra. Bai. Gela txiki bat. Ze beldur. Agorafobia. Zero. Klaustrofobia. Teklatua idatzi, Pianista. Pianista. Ordenagailua.
Idazkaria, Imeila bidali, imeila... imprimagailua. Bero. Eskanera... Fotokopiagailua. Bai. Vale. Lehoia. Domadorea edo. Lehoia bai. Lehoia eta zirkokua jana ematen elikatzen lehoia. Zirkuez? Non gaude? Zoologikoan elikatzen lehoia. Bai. Bai. Ondo zegoen lehoia, naia? Bueno. Elikagai beharrean, ez da ikusi du. Egin ez, baina ondo, Peru. Erto, pasuek, 60 baina. Bale. Ondo aritzaret, Miguel eta Aritz. Aurreko hartan, imintziokata zer moduz, moldatu ginen? Moldatu ginen. Oraino beto, seguru. Hartu lekua, belautzarrak bezaldean. Torri hirugarren erronda. Beste 3 kontzeptu. Demora. Pentsatu ondo, Eta hasi. Pizarra garbitzu. Pizarra. Pizarra ez. Ez, esan duzu? Pizarra garbitu. Pizarra ez. Ez bestekoa? Gregorio, aseran esan duzu? Garbitzailea, kristala garbitzekoa. Garbitzailea, bai. Garbitzailea. Bigarrena. Nekatuta, aspertuta, lokartuta, hilda. Mozkorra. Ez da mozkorra. Zorabiatuta. Beteta, ez, Asetuta. Nolakoa da? Aserretuta, ez, aspertuta. Gaingaberakoa. Ez, Zer da? estresiatua, nekatuta, ganora gabekoa. Hirugarrena? Gitarra eta flamenko dantzaria. Bai, eta... Alperra. Alperra hori Gauza asko esan dizizute, Mikel, baina batez ere alperrak horretan. Gauza uzait, Aritz oso bizkor, 3. ikusi eta esan du. Nik hartuko du gitarra. Eta hasi zu dantzan. Oso ondo, 60. Bale! Azken albisteak, eroglioa zerre dago? Zakua ustu delako? Zakua ustu delako. Bai. Jesus, bai, xantira. Bai, eta oso azerre, Alakoa baita. Bai. Besten pozak ezio zorionik ematen berari. Ez da inbidiak zorra azten dizkio, eta, bueno, dorduen, ez dakit, nik pentsatu dut mendeku txiki bat. Igual zailenak ekarri hiru orain. Zakarrela, ez dakit. Esango nuke. Gregorio Santi, lehenengo eroglifikoa, denpora. Atzo izan nuen. No, el... Xi... Ez? No, vi... Bai? Bi? Bizanario azoka. Ez, zer egiten? Bioska? Bioska beratu. Bioska betu? Bioska merkatu. Bioska... Zer da, denda, bioska denda. Zer da hori? Durangoko azoka? Azoka. Zer da azoka? Durangoko azoka da. Bias... Eroglifikoetan, bueno, beti da nik. Da. Bai, da. Azoka. Bioska da. Bioska? Da. C-I-V-I. Irakurtzen dugulako, oska egiten, eta da. Durangoko azoka, dea, da. Claro, bai. Eroglio gaiztoa, Bai, gaur, bai. Justo honetan ez zaitiru ditu, baina. Orduan zuen errua izan da. Gregorio Santi bigarrena denpora. Erdiaroko herria da. Txantzarra. Ez da txan. Li. Bai? Lizarra. Bai. Bruce Lee, bueno, galti eta zarra behar genuen, Lizarra. Osondo? Eta oikoa bide hori, aurrena Jackie Chan esan, eta gero ez da Jackie Chan da Bruce Lee. Kain. Berroita barbuntu belantzara. Ez berdintzen dituzu. Orain bai. Minuteri esker zerbait ikasi badu hori, bai. Perutan aia, eroglifiko pare bat zeuentzat, eta lehenengoa, denpora. Ganbaran dabiltza. Toiak. Ia? Artoiak. Arratoiak. Arraren zeinua goian, kotoia korik ez, ikusten dugu ez daukagula markatuta lehenengo silaba, arratoiak. Osondo? Bikain, urrengoa Perurentzat. Bigarna, denpora. Geltokira noa. Erene. Nor da? Arene. Bale? Eragiketa? Arenek
Zer da kakia? Bai? Arene... Kea? Areni. Arene ez, egin? Areni. Ez, aurreko E. Erene... Ez, Arine. aurreko E. Harineketan! Bai. Bai. Arene, irabazi arteko pertsonaia, eta I hori jartzen dioguedi ordezkatuta, Arine, eta ikusten duzu ketan dagoela. Arineketan. Zuek garuna bezala ketan. Ondo, baita markagailua ere. 1 puntu, erutan aia. Ondo. Mikel eta Aritz, eroglifikun aurrin jarrita, barriro, zer? Zer sentitzen da? Ondo, Berriak, gogoz. desberdinak. Desberdina dio, bai. Bai, desberdinetie. Ez hobeak ez okerragoak. Desberdinak. Hori. Eroglio dau. Anistasuna. Eroglio. Eroglio da fitxajeetako Aurreko bat. hartan ez dakit nortzen ardura dun, eroglifikoena. Eroglioren Aita, igual. lehengusuren bat, Lehengusuren bat. baina, bueno, otzan hau esan. Ja. Eroglio aizto Hau da da. gogorra. Erne berazikote. Mikel Aritz, lehenengoa denpora. Buruan jartzen da. Zer da? Turuta. Turbantea. Turbantea. Oso ondo. Frantziako turra, tur. Ba, harik ez, bai. Eta ban-tea ikusten dugu. Turbantea. Oso ondo. Aritzek buruan, turuta jarri. Turuta, jale, ez da. Ni nahiago turuta. Gente. Tolosan bai. Bigarren eroglifiko hau pasu daik denpora. Lan egiten dut. Hasi, irakurtzen. Osmioa... Bale, zelan irakurriko hori? Hospitalean. Oso ondo. Osmioaren zainu kimikoa, Pit, Brad Pitt ikusten dugu, eta Al Pacino, ean dago, ospitalean. Oso ondo? Eta Mikel eta Aritz pentsatuz. Hau dira zailak, Bueno. 1 puntu, bikote, bikain. Oso ondo! Ez dakit ilaski... Bueno, ez dakit. Bakit, zu horrela kirol probetan parte hartu zalea etzara. Kirol probak, diot. Ez. Esa beharrik ere, ez du hitzei ingo. Ze beharriz! Bai, hori da. Ni ere bereziki zalea ez, baina txerrendularitza proba honetan aterako nintzateke gustora. Bai, Ja ez da posible, ze kartelean ikusiko duzuen moduan, baina inskripzioak agortutak gaude! Hemen bai, atera hori izateke. Eskerrik asko Challengers, eskerrik asko kartela hain dotore idatzi duenari. Agortutak! Apazuek! Ondo! Hemen bai. Aukera eta binarri da. Ez egon nekatutak. Hori da. Horrena agortutak eta Claro, gero itzuli hau nekatutak, gautakoan bai. nekatutak. Andoinarrak zuek nekatutak ez, Ez. Abesteko, lehen esan diet. Abesten eta ondota esan diate. Bai. Baina Bai, serio gainera, Ikustagun. 1, 2, eta 3. Mi... Egia esan ondo. Ondo. Hobetu daiteke! Baita, Eska bat, urrengoan hobeto, ados? Gregori da Xanti, zuek hobeto, hobetu ja, hainbeste diru irabazita gero, baina segigo dugu lanean. Bai. Lehenbiziko eskua, bazen bada. Hori galduz gero, agur dio enuntziatuak. Nor da, argaziko pilotaria? Oskar Lasa, Julia Retegi, Mikel Unanue edo Ladiz Galartza. Oskar Lasa. Mitikoa. Oso ondo. Santi, gorbata erabiltzazu? Bai, normalen bai, laneak eta juteko eta. Bai, Bai. Ondo. Eta? Ez? Esan dut. Oskar Lasarekin ez dago. Ez. Berari begiren uste dotori desan dut. Salbuespena da miluze etorri da gorbatarekin. Ez baino gaur bai, Gaur bai. ospatzeko. hori. Oso ondo. Ze korapilo da hori? Pues, bikoitza. Bikoitza. Windsor, bai. Windsor. Gregorio gero. 10 puntu gehiago. Aurrera. Zenbat egun inguru izaten zituen antzinako erromatarren egutegiak? 207, 304, 373 edo 691. 304. Opa? Egutegi Gregoriano. Zuk asmatu baja. Bai, ni konpondu nu txapuza hori errometa. Mesedez! Eta entzun? Nola du izena? Entzun berri dugun taldeak, Lier, Bele, Zelanda edo Cocaine. Lier. Vale.
Kokain. Hori bai. Kaso ondo. Eibartarrak, za? Besarka handi bat, bai. Bai, za? Gure lagunek. Lekter eta... Bai. Nola esaten da, apaxati, sekulakoa bere bizikoa, mailabian. Arrauntzia, danbarikoa, munduan batekoa edo arreku modukoa. Munduan batekoa igual. Arreku modukoa. Arreku modukoa. Bai? Pero naia? Danbarikoa. Munduan batekoa. Xantik aurre ikusi bezala. Ondo Xanti, ari gara ikasten. Erre batzuk? Aurrera ingo dugu. Mai tresnen kokapen zuzenean, Erne, platerarekiko non jarri behar da koilara. Ezkerraldean, eskuinaldeko lehena, eskuinaldeko erdikoa edo eskuinaldeko azkena. Koilara. Eskuinaldeko lehena. Bai. Eskuinaldeko lehena. Ez antza. Pero naia, Eskuinaldeko azkena. Plaperetik, claro. plateretik. Claro, plaperetik. Protokoloa. Bai, koiari gazazten zara, kanpoti barrura azten zara? Nik ala uste nuen, Bai. baina Baina ez du ala plateretik agintzen jartzen protokoloa zuen, kanta. plateretik. Dena dela. Pero nahi, askatzeko aukera daukazu, Ez? Nori dedikatua dago ondorengo kantua, entzun? Nori dedikatua? Nelson Mandela, Oso, no. Hori galduz gero, agur, eta azalpenak dio. Bi pertsonen arteko harreman onak jarraitzeko beharrezkoa. Harreman onak jarrai dezan. Probatu nahi edo? Aurrera ingo dugu. Nola du izena argaziko ateak? Mokozabala, urdindua, berdatua edo mokomotza? Berdatua. Ez? Bai? Kozabala. Mokozabala? Ondo? Taskatzeko aukera? Eze? Harreman onak. Probatu nahi? Bikote? Aurrera ingo dugu ba. Bai. Nola jarraitzen du abestiak, hortzadarrak, lambro besteak, nire galak, printza horiak. Nire galak. Peru ere gultza galak. Ona, Nelukin? Polita. Zortzigarren erronda. Bai. Bai? Bai. Errespetua da laguntasunaren giltza. Giltza? Ostia, bai. Bai! Peru naia, zauen eskoa izango da bigarrena, eutxi, eta honela dio, jateko garaian, dena, ona. Hauetako ze taldetan ez da ibili, Galder Izagirre, kuraia Big Crunch eraso dut. Big Crunch. Eraso. Erason, oso ondo. Letra. Peru naia, nola du izena realeko jokalari honek? Manuela Benegas, Ana Tejada, Naia Aparicio, Iris Arnaiz. Manuela Benegas. Letra. Entzun. Agoita berera. Zenbat aldiz izan dute, Boniem taldekoek, 14 gehiago eta bost. Hoi.
I letra. Zertara ari dira jokatzen? Bola jokoa, molkia, kroketa, petanka. Petanka. Oso ondo. Nik kriketa bai, kroketa. Hori izango da. Ondo, bikote? Beste galdera bat. Ze arrazatakoa da argazkiko txakurra? Pudel, Corgi, Jack Russell, Beagle. Bai? Beagle. Korgi. Inglaterrako erreginien txakurrek. Ez dakidan, Ge. Eskatuko. Oso ondo. Ez dago ez elikagai onik, ez txarrik. Bikain, Mikel! Aritz! Komodina! Ondo, Mikel eta Aritz. Ondo. Zakutik gero eta gertuago gabiltza berriro. Eutxi hori! Zakutxotik. Egun bat azere ez nahi? Gregorio Xanti, egin alda egun bat atzera? Ez ezin da, Ez ezin da, bizitza aurre. Zaioaren politikak Atzera eta... ezertako begiratu behar. Hori. Aurrera ba, hirugarren eskuan. Tamainak ez du bermatzen. Nola du izena Barcelonako Olimpiar Jokoetako maskotak? Kobi. Oso ondo. Bikain. Eletra. Eta zenbat seme alaba ditu Carlos Arguillanok. 1, 3, 5, bega, 7. Bost. Gregorio Xanti, zuen amaren erreferentea da, Bai. Zenbat ditu? 7. Eta amak izen guztiak ere jakiko ditu. Bai. Sondo. Bueno, semea etxaion beste gustatzen, Ez, Ez. Begira, Joseba, besarka bat. Mikel eta Aritz aurrera. Ze musikari dena da, kantua. Shadow. Eta orain bai. Michael Field. Ua, supermitiko, ja. Moonlight Shadow. Tamainak ez du bermatzen. Ene? Askatu ingo duzu, Ez. Ados. Ze distantzia dago errepidez, Hendaia eta Lesak artean? 6 kilometro, 19, 27 edo 33 kilometro. 27. 33. Ez? 19. Bai. I letra, Perunaia, oraindik ere ez dugu askatuko? Ez da. Ze herritan dago Aixerrotako begiratokia? Getxo. Bai. Baritz, Tamaina ez. Zeta? tamainak ez du bermatzen, gustagarriena Bai, delakoan... askatuko dugu. Ba, ados. Gerezi handiena ez da beti gozoena. Ahi, Ona dira, Bigarren, komo baina? Markagailuak zein da zuzenaren aurretik. 340etako modina, Gregorio Betasantik. 450 Perunaia, 520 Bikomodin Mikel Aritz. Gregorio Santi, lehenengo errondan jakin nahi dugu, pilotalekuak dira. Hilario Ezkarate, Gaztedia Lai, Aritz Batalde, Imuntzo Beloki, Arrate, Aketegi, Beotibar, Labrit, Adarrotx, Daniel Ugarte, Tokierra. Labrit. Lehen aipatu da, gainera, ondo. Iruñean, Beotibar. Tolosan, Aritz Batalde. Zarauzko pilotalekua. Adarrotx. Hori folk talde baten izena da, ba. Perutanaia. Aketegi. Hau berriz mendi bat. Mikel eta Aritz. Mikel eta Aritz. Daniel Ugarte. Daian. 40 puntu, planto egiteko aukera edo osatu... Aurrera egin eta osatu?
Planto. Planto. Bai, Deskartera egin ziteken, agian. Berroi puntu, ondo? Imuntzo beloki. Imuntzo eta beloki pilota lekuan, ez da... Merezi dute, pilota lekuat, baina... Bigarren errondera goaz, Peruta naia, Spotifyn dauden abestiak dira. Zein ederra, bizitza triste eta ederra, zeinen ederra izango den, kaosaren ederra, eder bati, loti ederra, toki ederra, ipuinik ederrena, eder bat, ur ederra, zuretzako hitz ederrak. Zeinen ederra izango den. Zeinen... Zetak, taldearena, bai. Mikel Aritz. Zuretzako hitz ederrak. Bere buruaz beste... Peiremans. Gregorio Santi. Eder bati. Zainak taldearen abestia, bai. Peru naia. Ikote? Urre ederra. Bizardunak taldearen abesti bada hori, bai. Mikel Aritz. Eder bat. Gorka urbizurena izan ziteken. Ipuinik ederrena? Kainakai. Peru naia. Kaosaren ederra. Joseba Peñaren liburua da hori. Gregorio Santi. Zein ederra, bakarrik. Komo deina dere badukazu, Baina bi gehatzei egoaindik, ez? Oker bakarra hiru zuzen. Oker bakarra. Zein ederra, Bai, zein ederra. Zein ederra. Izaloren ego. Etxerena da, baina balekoa. Bueno. Bai. Planto edo bi erantzun zuzen. Bizitza triste eta ederra. Oi, venga, bizitza triste eta ederra. Jose Ripiau. Oain komodina. Komodina. Eta komodina dio loti ederra. Osondo! Euna berroita marpuntu. Mikel Aritz, zeuek hasi erantzuten hirugarren errondan. Kuadroak dira. Gau, izartxua, azken afaria, meninak, esne saltzailea, Gernika, irudi biluztuak, Nighthawks, egun sentiko txoriari, Beni eta Marini, Musua, Venusen jaiotza. Gau izartxua. Van Gogh, ederra. Bai. Gernika. Oloka gainea. Bertxio berezia Mikelena, bai. Azkena falla. Da Vinci. Meninak. Velázquez. No. Venusen jaiotza. Ez, hori zea da, ez? Ez, Venusen jaiotza, bai, Venusen jaiotza. Bai. Botticelli, bai. Beran mamine ederrakaz. Hori. Bai, ondo. Esne saltzailea. Bermerrena hori. Oso politxe da, oso ederra da, kuadro hau. Musua. Flintena. Bat gelditzen dauna. Gregorio Santi, errematatu. Irudi biluztuak. Ez. Kentzazpiren abesti bat. No, hori. Peruta naia. Venga, errematatu. Egun sentiko txoriari. Tapia eta leturiaren abesti bat. Mikel Aritz. Komodina. Eta komodina dio Nighthawks, egun da berroita marpuntu. Marka ayudak adidanok, lareunda marpuntu Gregoriok eta Santik. Lareunda berrogeita mar, Peruk eta nahiak, zazpireunda mar, Mikelek eta Aritzek. Ohar txiki bat, esan didate, Gregorio Santi. Zer? Zer gertatzen orain? Guk utziko deu Peruetan nahi aurrea zeitzea, porque guk ezin deu jarraitu, Gregorio jun bar du lanera Bruselasea, eta bestaldetik ja guk esperientzia eta diru eraman deu, eta utzi nahi deu behar disfrutatzeko. Azteko txalo zagarra bat. Hogei saio, askotan esaten digutelako, bai, nola egiten duzue, bueno, miluzeko grabaketa, ja, gaur egun badakionako grabaketa bat, na? Lehiakideak bestela ezin diretorri, lanean egun asko izan dira, eskatu dituzuenak Gregorio Santi. Eskarrak emon, guraldetik. Eta... Errepasatuko ditugu datutxo batzuk. Eta jakin nahi genuke, Gregorio Santi, bueno, zerekin joango zareten be bai.
Pentsatzen duzuen bitartean. Gurean, 20 saio egin dituzte, Gregorio eta Xantik. 20 saio, eta denera, eta errepikatuko dugu kopurua, 116.595 euro irabazi. Eta preziorik ez daukan momentu astezinat. Hori bai, oso ondo pasatu dugulako zuekin. Bueno, Gregorio, Santi, azken berbak, miluzen? Hori, eskerrak eman mundu guztiari, zuei, produzioko jendeari, azafatei denei, eta perzer bat itzan dela, Antxon ezagutu, iazki berriz ere topatu 18 urte eta gero, horren besteko adina, claro. Eta hori, eta oso kontentu batzera. Gregorio? Ni, gauza, bera. Beste. Gogoan dut, iazki, etorri ziren lehenbiziko saio hartan, saioa bukatzerako, lehenbiziko saioa bukatu, publikoari zen. Gregorio, Xanti, miluze karismatikoenak zalantzari gabe, hau bikote, plazera! Hola, suerte hor. Eta Gregorio eta Xanti, belauntzarra nahi mitikoak agurtuta, aurrera peruketa nahiak. Ze ondo, ez da? Bai. Ola torri lehike. Etxera joatea tokatzen baitzitzaizu, baina esku zabal, besteak ere. Oso atorrak dira. Hori. Bomba, egiteko, zuek ez daukatzue Bruselara joan beharrik, edo momentuz, bestelago kompromezurik Peru? Ez. Kompromezu bakarra zakuarekin. Edo finaltxu edo, Baita, zio zer, bai. Finalakin oengoz konformatzen gara. Bueno, hortxe bestaldean Mikel eta Aritz iritsi berriak, indartxu, iritsi bai gara, Ondo bikote? Do, onaino bai. Sentsazio onak? Ona. Eski, zuek sokatiran ez arete aritu zakula? Ez. Bakizue, erantzunak bizkor, argi emateako meni, puntu gehiagorekin zuek alere. Peruta naia erantzuten lehenak, hartu lekua bitaldek sokatirara goaz. Denbora, zenbat Repsol eguzki ditu atxondoko txispa jatetxeak? 7. Bat, Hernanik eta Hondarribiak hasieran dute, baina Usurbilek ez, zer da? H. H letra. Zein da ahoko gaitzik ohikoena? Txantxarra. Bai. Kariesa, txantxarra ondo. Zenbat segundo ditu, 3 minutuko bideoklipak. 180. Oski. Nola du izena Altsasuko emakume, zinema zuzendari, gidoilari eta ekoizleak? Paso. Elena Taberna. Ze fruta darama pizza hawaiarrak? Piña. Bai. Zenbat Oscar sari jaso ditu Oppenheimer filmak? 2. 7. Zein lurraldetan zaude, Bidarrai udalerrian bazaude? Lapurdin. Nafarroa berean, zientzietako ze alorretako ikasketak egin zituen Marta Matxok. Matematika. Zuzen. Nola du izena Martija pilotariak? Julen. Jarraitu esaera zarra, eguzki eta euri, Martxoko... Egualdi. Eguraldi, ondo? Zein eredu pedagogiko sortu zuen Maria Montessori italiarrak? Montessori, bai. Haur txikia apapa badoa amonarekin, zer egingo dute? Paseatu. Bai, paseoan joan, ondo. Nongo gaztelu baltzari idatzi zion poema Lauaxetak? Amaiur. Ondo. Dozena bat arrautza erosi dut eta 4 puskatu dira. Zenbat arrautza oso gelditzen zaizkit? 8. Ze animaliak irudikatzen du bakea? Usoak. Futbolean, ze postutan aritu hori da 9 zenbakia duen jokalaria? Aurrelari. Ze urtetan estreinatu zen Bizkar Soro filma? 2023. Hiruan, bai. Jarraitu abestia, eperrak badituzu bere bi... Egalak. Estatu Batuetako zein estatutan dago Boise hiria? Reno. Idahon. Reno esan dut horrena. Partxisean jolasten hasteko ze zenbaki atera behar dut dadoan? 5. 5. Ze hiritan jaio zen Fermin Leizaola etnografoa? Bilbon. Donostian, zenbat egun ditu azaroak? 30. Ze garraio bide da zuzenena Bilbotik Glasgowra joateko? Hegazkina. Zein da gehien erabiltzen den emojia? Parrana. Barrea, bai. Ze hiritan ospatuko dira urtengo Olimpiar Jokoak? Paris. Parisen. 4 ogi erosi ditut eta bakoitza 7 zatitan banatu dut. Zenbat ogi erosi ditut? 4. 4. Epa, beru. Zenbat kilometro ditu txirrindularitza probak triatloiaren distantzia olimpikoan? 160. Zein koloretakoa da Googleen izkia? Gorria. Ze kiroletan aritzen da Ane Etxezarreta? Futbola. Futbolean.
Eskolan irakasten den ze instrumentu izan ohi da guraso eta bizilagunen amez gaizto? Txirula. Txirula. Zemagarren mendean asmatu zen imprenta. 20. 15garrenean, non darama H izkia ospitale hitzak. Hasi, ez daka. Ez dauka. Noren diskoa da, sustraien matxina da. Paso. Gorka Hermosa eta Garikoitz Mendizabal. Gipuzkoako ze herritarrei deitzen zaie Txantxiku. Oñati. Bai? Estatu Batuetako ze estatutan dago Harvardeko unibertsitatea. Paso. Massachusetts, nork zuzendu zuen Apocalypse Now filma. Francis Ford Coppola. Pero eta naia! Sosok atirona. Bueno, Bai. lehian ebili zarete, talde bat eta besti, tiraka. Bueno, naia, badakizu, lehenengo emoia da, barrezka dagoena, negar malkoekin. Malko eta guzti, bai. Bigarna, bihotz gorri bat. Bai, zuei erabiliena. eskainia. Zeueri, eskainita, besteak beste, hemen zegoen zaretelako. Bueno, gure betera nuen leku hartuta, pero naia eta beste aukera bat egongo da. Oikote! Hau bazuet! Mikel eta Aritz! Hainbat urtera gero, bi luzera bueltatu, eta historia errepikatzekotan dira. Nahiko gustuta dagoen, zaku bat bigarren aldiz irabaztea. Ondo legoke? Zakua irabazearen orea, ez baitu diruak berdintzen, ezta? Ados. Ego ze esango Hode dugu. esamikoa. Bueno, bikote, lanako sofin eginda, Erne, gaur, lasai esango dugu, Bai. jokoan, 1000 euro, ondo? Gutxiagorekin etorri gara danok. Zuen alde gaur, urrezko galdera asmatuta, 1000 euro. Zaku eraman berrik ez da gordarako. Perfecto. Gaur, Erne beraz, zakua bete txalo noski. Ando aingo, aita larremendik, Hau azalako batzuen. lagunei esker, ondo. Bueno, etxeko egitegialdi egin, gurekin bat egiteko momentua da aplikazioaren bidez. Azken finaletan Mikel Aritz, Gregoritz esan izan ditugu hemen bat eta beste. Eta orain esan digute ja zakua ustu denez, bidaian doazela. Badoaz. Auskalo aeroportutik, aterako diren hauek. Ja, Bueno, loiutik, loiutik. Forondatik, Donostitxik. Mikel Aritz, ibiltzen zarete? Bai. Idaitxuetan, arazauna. Ibil izan gara. Ibiltzen gara baino ibil izan gara. Izenak, entzengo ditugu final honetan. Izen horiek, aireportu bat duten edo ez. Jakin nahiko dugu, Mikel Aritz jolastu ondo pasa, aireportu bat izendatu dute bere omenez. Denbora. Stephen Hawking. Marie Curie. Bai. Hillary Clinton. Virginia Woolf. Freddie Mercury. Bai, justo. Wolfram Amadeus Mozart. Stanley Kubrick. James Dean. Seguro baiet. Bai. Ama Teresa Kalkutakoa. Simone de Beauvoir. Bai. Benazir Bhutto. Egiaztatu egingo dugu, 11koa kokatu eta gero. Aziakatx. Mikel Aritz aldaketak egiteko momentua. Aldeantz mucho. Bai. No zertzen. Oso seguro. Bai. Ez da. Aziakatx. Teresa Kalkutakoa. Eka, bueno, ditxa. Ba, pentsatu ondo aldaketak egin. Segundoak badaude. Gutxi edia. Bai? Asko izan ditugu bestalde. Bai. Listo. Hemen molatzen duzu. Ez que ez dakit. Azken segundoak. Mikel eta Aritz. Urrezko galdera. Bi unibertsitatek adi haien
izena daramate denbora. Bi unibertsitatek euren izena. Bost segundo. Zemuz, Mikel Aritz? Txarto, ikusi denagatik. Zazpi. Stephen Hawking. Ez ezko ere muan geratu zaigu, zuzena da? Fisikari ospetsua. Baina ez du aireporturik bere izenean. Simone de Beauvoir aireportua. Joan nintzateke ni? Ez dagoela, diote Mikelek eta Aritzek. Zuzena da? Parisko plaza bat izendatu dute, bere omenez. Eta bere senar Jean-Paul Sastreren omenez, baina aireporturik ez. Virginia Woolf, aireportu barik geratu da, zuzena da? Ez du honek ere aireporturik. James Dean, aktoreak bez. Karisma bai, sekulako, baina aireporturik ez. Beste bat agota zazpigaz, hau be? Edo gaztia, igual. Belonaldi hortakoa? James Dean, igual, 24 urte gaz edo hilda. Bai, gaztea. Bai, gaztia, agota zazpi baino, bai. Stanley Kubrick. Ez ezko ere muan, zuzena da? Zinemaren historian ez dinbestekoa, aireportuen historian ez. Benazir Bhutto. Baiezkoan, bai? Herrialde musulman bateko lehen ministro kargua bete zuen lehen emakumea, eta Pakistango Rawalpindi hirian du bere izeneko aireportua. Mozart, bai. Salzburgeko aireportuak bere izena darama. Ondo ez da, bikote? Bueno, badoa. Ba, ez bero baino beto. Txura beto. Freddie Mercury. Zanzibarren edo, bai? Ez du ba, aireporturik Freddik, ez Marikurik ere, Hillary Clinton eta Bill Clintonen omenezko aireportua Arkansasko Little Rock aireportuan topatu dezakezue, eta Ama Teresa Kalkutakoak berriz Tiranan, Albaniarra bere baita jaioterria, jatorriz, bai. Tiranan du aireportua. 175 euro, Mikel eta Aritz. Bueno, bidaia handia ez, baina? Laburtxua. Laburtxue, ondo. Pintxo batzu donosti. Hori da. 1.000 euro irabazteko aukera. Mikel Aritz, berriz ere. Zakua berdintzeko aukera. Zakua berdintzeko aukera. Ama Teresa Kalkutako eta Marikuri aukeratu ditugu, erantzun moduan, bi unibertsitatek haien izena daramate galdera egin eta gero. Marikuri, argi ikusi dugu? Logikaz, baina... Izan daiteke. Marikuri, bai? Parisko unibertsitate bati jarri baitzioten bere eta Pierre bere senarraren izena 1971 urtean. 2018an gero, Sorbona unibertsitatearekin elkartu zena. Mikel Aritz, 175 euro, hoiek 1000 bihurtzeko aukeran. Ondo, ezta? Bai. Azteko ondo, miluzeko sarrera oso nahi ingo genuke 1000 eurorekin, horretarako Ama Teresa Kalkutako erantzun zuzena izan behar da. Urrezko galdera, Ama Teresa Kalkutakoa zuzena da? Mozart! Mozart garranuen! Mikel Aritz! Baina ez da, Otxarto, gaur iritsi, lehenbiziko finala jokatu, 195 euro zuena dira. Segi horretan, apa bikote! Eta ikusten duzu, lehiakide Trebekin jarraitzen du miluzeko sokak,